Hola, hola, hemen gauz, iratita bisok. Opa, hola. Hemen Rirro saioen bigarren saioaz. Bertan, badakizuenez, inguruko barri interesgarri eta zimet bitzikeri kontetan doguz, eta hemen dau 2021ko lehenengo saioe. Adi! Jurreta, Anboto komunikabideak kaleratutako 2008ko urtekaria erretiratu egin dute eta bigarren ale bat atera dute akats bat zela eta. Astekariaren zuzendariak Rirroko korresponsaloi adierazi digunaren arabera, abadetxearen ateak berriro zabaldu direla aipatzea ahaztu zitzaigun. Ale berri honetan, abadetxea portadan jarriko dute. Jurretako udalak abadetxeko obrak ordainduko dituela adierazi du Iñaki Totorikauen alkateak. Honek dioenez, Jurretako ondare kultural handi bat da abadetxea eta zaindu beharra dago. Jurreta plazatuko kideek eskerronak adierazi dituzte, datorren astean hasiko dira obraren planoak egiten. Zaldaimendi taldeak bloke txapelketa bertan bera utzi, ostean, beste lehiaketa bat plazaratu du. Laixiar zelairaino katamarka txapelketa antolatu dute. Lehiaketa berri hau bloke txapelketa egin behar zen egun berean ospatuko da, eta honen hasieragunea Isorretako plaza izango da. Haur txikiak ere izango dute aukera parte hartzeko, eta gurasoek aukera izango dute aurrekin joateko. Isorretako Montoste elkarteak obrak hasi ditu aste honetan. Bazkideek adierazi dutenez, elkarteari beste erabilera bat eman nahi diote, eta dozein bazkideek erlasatzeko aukera izan dezan atondu dute tokia. Egingo dituzten reformen artean, jacuzzi bat, sauna bat, masaje gela bat, eta abar ageri dira. Elkartearen kide den Asier Otaduik adierazi digun moduan, onartu den proposamena da aurrerago fitness gela bat sortzea. Durangaldea. Abadiñoko udalak hasi duenez, hemendik aurrera elurra egiten duenean Urkiolara igo ahal izateko txanda hartu beharko da. Udalaren webgunean egongo da aukera ordua hartzeko, eta 2 orduz egoteko aukera utziko da soilik. Azken hilabeteko elurteek eragindako jente pilaketak ekiditzeko modu bat izango dela adierazi du Iker Zabala alkateak. Isorretako populazioa handitu eginda COVID-19aren ondorioz. Durango zona gorrira pasatu da, eta ondorioz Jurreta eta Durango arteko fronterak zarratuko dituzte. Egoera honen aurrean, Durangar askok Isorretara emigratuko dute, kolindantea den herriaren tabernetan egon ahal izateko. Esan beharrekoa da, orain dela, 2 hilabete Durangon eman zen ostalaritzaren itxierak Durangar askori Isorreta existitzeaz oharteratzeko balio izan ziela. Euskal Herria. Eusko Jaurlaritzak etxeratze agindua eguerdiko ordubietara aurreratu du. Bittor Zubiria bozeramaileak adierazi duen moduan, birusa arratsaldez eta gauez dagoelako bakarrik. Gainera, txertaketaren erritmoa arinduko ez duela adierazi dute, ez dagoelako erizainik lan egiteko prest. Eta onarte aste honetako albiste bize, datorren astien gehiago. Zaindu eta ondo ibili.